Elduda eguna, ez, behingoz, eguraldi azta lagun, baina uste dugu hori ez dela oztopo izango gaur jendea Bilbon biltzeko, ez. Espektatiba handiak ditugu, uste dugu espektatiba horiek gainditu egingo direla, jada atera dira eguraldia lagun izan izarren, atera dira zenbat eta hainbat autobus, ez. Eta bueno, gaur uste dugu hori jende pila bat bilduko dela Bilbon bai, giza eskubideen errespetua, konfliktuaren erresoluzioa eta azken finean bakearen alde egiteko, ez? Eta bueno, hori azkenean da patente geratuko dena gaur Bilboko kaleetan. Era berean, gogora ekarri, Aitzol Gogorzaren egoera, oso egoera gaur ere berriro ere ospitalizatuta dagoela eta bueno, hori beste gaurko mobilizazioetariko beste arrazoietariko bat da, ez? Giza eskubideen errespetua, gaizo dauden presoen errespetua eta bueno, ba eskatzen diogu jendeari bildu daitela eta ez dezala hori edo indar guztiarekin ba egoera latz guzti horiek salatu daitezela, ez? Ba, espero dira 300 bat autobus gerturatzea Bilbora eta ba hori, esan dagoa, ez? Espero dugu eguraldiak autobus hoien elera galarazista zela.